Pupuk eta Lorek larruzko jantziak dituzte soinean, beraiek eraikitako etxean dabiltza jolasean. Hauxe da Pupu eta Loreren leizea, kanpoan daude animaliak, elurra eta haizea. Margo gorriarekin pareta margotzen ari dira, beraiek eraikitako kobazuloko horma. Eskuz margotu dituzte kobazuloren hormak, asko dira irudimenaren formak. Mamuta! Begira hemen mamuta! Leizearen kanpoko aldean dabil Porrotx. Pupu eta Lorek Porrotxen itzala ikusten dute paretan. Zer da hori, bisontea, ala osaba handikotea? Pupu, begira! Porrotxen itzala ikusten da! Orduan, gertu ibilikora. Etxetxotik atera eta jolasean jarraitu dute, Porrotxe izatu nahian dabiltza. Gozetu dira txikiak, eizara doaz bikiak. Nik eizatuko zaitut, Porrotx, lantza honekin. Porrotx, harrapatuko zaitut. Zapi gorri baten azpian linterna piztu eta sua egin dute, su imaginarioa. Lehen, kolpe-kolpeka arribik, orain erraz egiten da sua, klik. Ara, sua diruri. Esku jokoak eginez dabiltza itzalekin jolasean. Zakurren, mamuten edo eta zaldien itzalekin ari dira jolasean bikiak. Suaren garretan itzalak margotzen dituzte paretetan. Hau mamuta da! Eta hau zaldia. Pirritxek kanpotik deitu die, merienda prest dagoela esanez. Pirritxen deia heldu da, ekaingo kobazulora, Lore eta Pupu badatoz kanpora. Merienda! Ogitarteko bana eskaini die eta aurrek pozarren hartu dute. Sekulako gozea daukate eta txorizoa gustora jango dute. Ze goxoa! Eta ze gozea!